etorri india Iberdrolakoak eta EDS-koak Errekale Horreko argia moztea, eta atzoia etorri intzian makina edo jartzeko, da gaur etorri india zipaio guztikin, 6 o 10 fula etorri dana zipaio zeteta, beltzakola, eta guia prestatuta geunden, eta jarri ezea kontadoretan jarri egiteu eskonborroak, eta ikusten duzuen bezala, andamio bat jendeak ateatuta bezala, da horretaz gain olako herri arresi bat egin dugu ingurun, eta ja zipaioak etorri janen, guk entzen hasi india, geolangileak sartu indie, eskonborranak kendu egin dituzte, eta ja hasi india mozketa lanekin. Gerora goiko blogetara igo die eta bertako argiak kendu egin due, eta tartean zipaioek oso bortizki jardun die, jendea jipoitzen eta jendea jotzen, bikide atzilotu dituzte, guain komisaldegi aldean egon goie, hainbat identifikatu bai, eta bueno, Errekale Hor bizirikeko mugimenduaren partetik gogor salatu nahi dugu gaur emandako eraso brutal hau, bai udaletxean aurrean, bai Iberdrolan aurrean, eta ez dagoela eskubideik horrelako pesetero batzuk ibidialtzea, porque gainea EDS-koak zian gisajo batzuk ibili diala argia mozten. Eta horretaz gain eskertu nahi diegu gerturatu dian jende guztiai, eta adi egoteko hurrengo mobilizazioetara. Mila esker, benetan, bihotzez.